Energia komunitateak, herritarrak, administrazio publikoa eta enpresak barne biltzen dituen proiektua dira energia sortzeko. Hasiera baten, energia sortzeko garaian fotovoltaikoan kokatzen dugu sorkuntza hori, baina gero etorkizunera begira energia komunitateak beste hainbat gauza egiteko aukera izango dute. Oraindik hori dana eraikitzen ari den eremu berri bada. Etorkizunak, transizio energetiko horretan, enpresa handietatik haratago herritarrak protagonismoa nahiko bagenuke, dependentzia hori gutxitzeko, tresna egoki izan daiteke energia komunitateena. Debagoienan orain dela 3 urte hasi ginen energia komunitateen inguruan lantzen, eta gaur egun 3 komunitate energetiko ditugu. Elgetako Isotzen, Bergarako Berener, eta Lehintz Bailara oso hartzen duen Ekiola. Honetaz gain, beste 3-4 talde badabiltza energia komunitate berriak sortu nahian, beraz, hurrengo urteetan uste dugu talde dexente gehiago izango ditugula, eta gaur egun eskualde daukan sorkuntza berriztagarriaren maila igo egingo dela. Isotzen da, irabazi asmorik gabeko kooperatiba moduan eraikita dagoen elkarte bat, eta bertan biltzen ga energian inguruko ardura daukogun hainbat herritar, daukogu ardura eta gaina asmoa gogua zerbait inal izateko egoera hobe hau batera joateko. Lehintz Bailara Ekiola da kooperatiba bat, non plaka fotovoltaikoaren bitartez energia berriztagarria sortu eta kudeatu egiten duena eta bere bazkideen kontsumoari erantzuteko asmoz. Hau dana, modu jasangarrian, irabazteko asmorik gabe eta transizio energetikoaren pauso bat emanez. Honek maila globalera ze ekarri aldau, guk gure aletxua jarriko, egoera guztiz ez du aldatuko, baina behintzat asmo izango zen gure aletxua jarri eta zentzu horretan bultzatzea, energia berriztagarrien sorkuntza herri mailan bultzatzea, jendean kontzientzia zinua herri mailan bultzatzea, jende horren formakuntza askotan ez da soilik kontzientzia zinu maila bat hartzea, baizik eta gero zer egin, horren aurrean zer egin neike, nire etxean zela aurreztu neike energia. Importantzia handia daukaz, ezkenean energiaren kultura berri batean sartzen gara, eta orduan herritarrok kudeatzen dugu gure energia, gure panelekin eta gure medioekin, Eta kultura berri horretan sortzen dugu gure energia arduraz, eta ardura da kilometro zeroan, inpakto aldan eta minimoekin, eta gainera ere konsumorako erantzukizunez konsumitzeko pauta berri batzuk emanez. Komunitate energetikoa egiten gabitzenean, azkenean iraunkortasuna eta jasangarritasuna gaina erdigunean izan da, udalok hor badaku zer esana, eta nik uste batez be 2 aspektu nabarmenduko nituzkela. Alde batetik, ekintza komunitarioaz gabitzelako hitz egiten, eta hor udalok badaku ardura bat horrelako proiektuak errazteko edo eta eraikitzeko, Azkenean, erronka globalez hitz egiten gabitzen honetan, bakarrik baino modu kolektiboan erantzun ahal izango xau soilik eta horretarako funtsezkoa da, herritarren arteko harreman horrek eraikitzea, eta bestetik, gaur egungo ereduak agortuta dauzela argi daku danok, energia kontsumoa murriztiaz gain, erregai fosilen alternatibak bilatu behar ditugu, soluzio berriztagarrien alde jokatu behar dugu. Gu bintzat oinartiko udaletik aritu izan gara aholkularitza eskainketan horrelako proiektuetan eta horrela begirabe esandakoa, bidelagun izango gara horrelako proiektuak erraztu edo eta eraikitzen laguntzeko. Energiaren puntua energia komunitatei laguntzera dator. Lan ildo ezberdinak izango ditu, batetik izango dugu bulego virtuala, interesa duten herritarrei beraien galderak erantzuten lagunduko diegu. Bestetik dagoeneko martxan dauden energia komunitatei laguntza emango zaie, bai juridikoa, bai teknikoa, eta sortzen dian behar horiek erantzuteko asmoarekin, eta azkenik energia komunitate berriak sortu nahi baldin badia,
sorkuntza horretan laguntzeko baliabideak izango ditugu.